Errezetarekin edo errezeta gabe, irailean nabarmen igotzen da lo egiteko pilulen salmenta. 12 pertsonatik batek egunero hartzen du somniferoren bat. Nik hartu bai. Todos los días. Si no, no haría carrera. Tomo cuando estoy nervioso y no puedo dormir. La verdad es que no te enteras de nada, para cuando ya no te acuerdas ni cómo te quedaste dormido. Krisia hasi zenetik geroz eta jende gehiagok jotzen du medikuengana lo egiteko pilula eske. Krisiagatik jendea arazo asko daukala eta etortzen direla gure konsultak eskatzea pirulak, ez. Farmazietan gehien saltzen diren botiken artean daude somniferoak eta erosleen profilean aldaketa bat nabaritu dute botikariek. Lehen kontsumitzaileak ziren gehien bat helduenak, baina orain ja 30 urtetik 45era handik igo da nahikotxu. Baina medikuek diote kontu handia izan behar dela. Pastilla horiek daukate bi fenomeno, tolerantzia eta dependentzia. Piluletara iritsi aurretik gomendio batzuk jarraitzeko eskatzen dute. Bata da kirola ez egitea oheratu baino lehen. 2. Afaria ez egin oheratzeko gertu eta afaldu gutxi. 3. Sustantzi pizgarriak ez hartu. Siesta luzerik ez egitea eta ohean telebistarik ez ikustea ere ezinbestekoak dira lo egiteko pilulen beharrik ez izateko.